Astelenetik aurrera kultura erostean merke irtengo da, zeren eta aurten ere Eusko Jaurlaritza kultura bonua kanpaina martxan jarri den. Iaz bezala, 25 euroren truke erosial izango dira BBK, Kutxa eta Caja Vital Kutxan, eta 40 euroko balioa izango dute. Aurten, 44.000 bonu jarriko dira salgai, kanpainan parte hartuko duten 374 establezimenduetan gastatzeko. Kultura bonuak, urtarriaren 12-etatik urtarriaren 5-era arte salgai izango ditugu, urtarriaren 20-ra arte, erabili ahal izango dira.